bazen alere gazte talde berri bat, unibertsitateetan ibilia, mutikoentzat behintzat ez soilik seminarioetan, apestegietan, seminarioetan, egin baitzen Ipar Eskualerriko idazte gehienen formakuntza, garai horietan, eta hortatik aparte eginen. Ni gehin ezake ere, ez ginen burgesia mundutik etortzen, jakina hemen mediku, notario, eta apesak, apesienek nolazpeit, zituzten testu gehienak argitaratzen, eta bazen nahikeri bat, berritzeko nahikeri bat, lotu behar dena, behar da Hego Eskualerian, Franco zendueta izan zen kalda handi horrekin, eta hori ikusten ziren aldizkari txiki batzu, ikusten ginen berdin gure ahalekoak izanen ziren, ikusi behar da zela imprimitzen errez, garai horietan, offset sistema baliatu behar zen, baina guk aukeratu ginoen, bazela posibilitate bat, polikopiatzea, stencil sistema batekin, gaur egun ahantzia da, molde hori, baina hori asko erabiltzen zen, sindikatuetan edo politika mailan, eta nolegan libreki gauzen argitaratzeko. Giro hortan gauza asko bazen, gogoratu behar da ere 81 hortan, Frantzian bazela alako kultur iriki dura bat. De Gaulle eta golismoaren jendarte kontserbatzaile blokeatu baten ondotik, izan zen 78ko nagosaldi handi hori, eta hortik feminismoa ateratu zen, ekologiari buruz, bazen ideia berri asko, eta hemen ere hunkia ginen horrekin, eta erran behar da itxaroren, itxusia da gehigizkoa provokazioek, binan umore asko bazen, eta tekstu batzuendako eskandalagarriak, binan horrekin harreman ona izan genuen irakurleekin. Egia da, gertakari literario bat zela maiatz. Eta beti festa bat bezala pentsatzen ginuen maiatzen plazaratze hori. Eta egia da, Lucien egiten duen bezala, baziela beti, aldizkari guzietan baziela alako provokazioak. Literatura ez da ezer, provokaziorik ez bada. Eta bereziki. Horietan bazen idazle bat bereziki ezagutua zena, txaro izeneko bat, egiten zituen gauzak jendek maite zuten. Garai hortan irri egiten ginoen. Horako zizpa bat emaiten zuen. Gero itxaro liburu egiten hasi zelarik, batez ere basilikarekin, orduan irriak sartu behar ziren batzuetan, eta jendeak egiten zen. Eta batzuetan provokazioa bazen. Eta egia da, enetzat literaturak provokatu behar du, zerbait irakurleengan. Orain ez da hainbeste beharrezkoa, bena. Gure denboran arazen, eta Xina horritegia inagusi behar ginoen. Hori zen gure, ene ideietarik bat. Ostiko bat eman, eta ikusi ze ateratzen zen, eta beti zerbait ateratzen zen. Gero berritasuna zen, jende berriak etortzen zirela, testuak hori zen interesa. Eta ez balu funtzionatu, gelditu beharko, gero. Bazen talde bat jarraitzen zuena, eman dezagun, Inaute Txamendi hasi zen idazten, gauza miragarriak besteak beste, Aurrili Arkosa jartzen, eta estetika, zientzia fikzioa maipelotek, baginean eremu berriak etortzen ziren, eta literatur kritika, itzulpenak ere, eta itzulpen asko, irekia ginen mundu guziari, eta horrek pixka bat interesa pizten zuen. Otoz egiten zuen? Autobanaketa egiten den bezala. Autobanaketa. Ordan bazen hemen elkar, bai honan, etzen arras elkar orduan, zen ez matxin denda ere, panuko karrikan zabal denda zen. Zabal denda zen, hor berrogoian uste dut. Maite Idirin eta Jokin Aparategi aduratzen ziren. Eta Gesa Lantziri eta elkarren inguruko jendea zen, hortaz aso bat zen. Gero elkar bilakatu zena, eta hor zen, zenta beti bezala eskolazko gauzak eskualdendetan, besteak ez zuten onartzen liburu dendek, ez dela publikorik, ez zen interesik alde hortaik. Gero barne aldean ere pixka bat gertatu zen. Beran gehien bat hemen biztanda Baionan, eta aipatu den bezala hor azoketan, edo festetan, euskal festetan, hori zen gure saltoki nagusia. Erriten aldota anekdota txar bat hori buruz. Nori buruz? Itxaro Bordaren lehen liburuaren aurkezpena egin ginuen, Doni Manuel Oizunen jaiale horretzira, eta desertan, Baskari ebokatu eta Itxarok xampaina eskatu zuen denendako,
Eta pagatu ginuen, liburu salketen prezioarekin, dirurik gabe gelditu ginen. Ez da. Bon, behar zen egin zerbait. Itxaroren, champagne, tout le monde. Megalomania, egizu. Ez hori gogoratzen dut hori, koño, alere, itxaro. Denek edantzuten ala ere, Ez mena festa, funtzian horrek erakusten du, festa giro bat da zela, eta uste du literatura festari gehitzea, zinez. Gaur egon, pixka triste zela da, ez du festaren... Oso prentxaurreko serioak iten dira. Bai. Idazleak, irakurleak, gero aldetik ere Susako gure lagunak. Gauza bat ez dugu aipatu, da hegoaldearekin dugun harremana hasieratik. Hasieratik. Eta bereziki, 80ko hamarkada hortan, Donostian, Bilbon, Gasteizen eta Iruñan ziren aldizkari literarioekin. Donostian zegoen Susa, eta orain Susa argitaletxea bilakatua dena. Bilbon Txutxu aldizkaria, Laura Mintegi, Joanes Urquijo eta horiekin. Kandela Gasteizen, Tere Iraztortza eta beste idazle guzti horiekin. Eta Korrok Iruñan, Jon Alonso eta horien inguruan. Eta aldizkariak desagertu dira, idazleak gelditu dira, beren izen eta ospeekin, eta beren obagarekin. Eta aldiz, bai honan, zen maiatz, eta... Tematu gira. Tematu gira. Argitaletxeak dugu, solasaldiak antolatzen ditugu, eta aldizkaria urtean bietan plazaratzen, jarraitzen dugu. Eta hene ustez hori garen dut, hasierako helburu berdinekin. Hau da, idazle berrientzat, alako plaza bat izatea, eta joera literarioentzat ere laborategi bat izateko ideia horrekin. Baina, esperientzia hori, maiatzen esperientzia hori, eta orokorkiago literatura aldizkarien esperientzia hori, bai aldizkaria eta bai argitaletxea, baliagarri da, oraindik ere, beren liburuak eta beren tekstuak argitaratzen ahal ez dituzten idazle beti gazte eta berrientzat. Morala zerbait egan behar alimaut, nik egan ezake, inoiz baino gehiago gure jendarteak, gure munduak, sistema libreen beharra duela, libre independenteena, eta bereziki eskolak, bereziki irratiek, guztiek, prentsak, oso importantea da. Zenta sistema normalizatu, kontrolatu batzutan sartzen gira, eta jendea sistema hortan ezin da zoriontsu bizi. Orduan beharrezkoa da jarraitzea eta ez gu bakarrik, gure inguruan ere, deneri mezu bat balin bada bidaltzeko hori da. Iragan behar da sistema libreak eraikiz, independenteak ere. Eta euskal kulturaren baitan, barne. Hori da azkenean.